Gauan. Emozio handiz, baina baita lasaitasun handiz ere, gonbidatu zaituztegu gaur, bakebidea eta bakegileen azken foro honetara. Momentu hori, simplea, egiazkoa eta sakonki kolektiboa nahi izan dugu. Ziklo baten amaiera markatzen du, baina baita dinamika baten transmisioa ere. Kontua, ez da hori bat presaka pasatzea. Baizik eta elkarrekin egindako bideari begiratzea, balantze argi bat partekatzea, ikuspegiak irekitzea, eta batez ere, zuen guztion konpromisua goraipatzea. Depuis 2012, bakebidea... 2012 geroztik bakebidea elkartzeko, hitz egiteko eta mobilizatzeko gunea izan da. Hemen, hausnartu, eraiki, jardun dugu. Hemen, gizarte zibila altxatu da, bakea realitate konkretu bat izan dadin eta ez hitz soil bat. Arro gaude egindako bideaz. Baina badakigu lana ez dela amaitu. Erronkak asko dira oraindik. Sufrimenduaren aitortza, memorioaren transmisioa, justizia bizi izatea elkarrekin, gure lurraldean bakearen egonkortzea. Ohartzeko garaia da beraz foro hau, baina baita lekukoa pasatzeko ere. Gure lanaren lekukoa hartzen dutenei, atzagirik dauden kontzientzia guztiai. Brian Curinek, azken urteotan lagundu gaituenak, naiz eta ez hori nahi izan gaitu agurtu eta nahi izan digu gure txaloa pasarazi. Eskerrik asko hemen izaiteagatik, momentu indartsu, zuzen eta geroaz ekarle. Orain Veronik dukuere hitza emanen diot, eta gero Jean-Pierre Massianzi, horiek gurekin partekatuko dituzte ziklo horretan izan diren irakaspenak. Bonsoir à tous. Gabon denei. Désolée de ne pas être avec vous. Barkatu espainaiz hemen zuekin, gauntan, aldi honetan ezin baitut zuekin eta Euskal Herriaren ongi etorri beroaz gozatzen al, baina pozik nago gabon honetan parte hartzeagatik. Beste foro batzuetan adierazi nuen bezala, benetako privilegioa izan da niretzat bakebidea laguntzea, sortu zenetik, lekuko haren aintzinamenduan lekukoa izaitea, bake prozesuan egin dituzuen aintzinamenduak eta Euskal Herriko gatazkaren eraldaketan izan duzuen egin bideaz. Bakibidearen bidea ikustean, azken urteotan egin duzuen bide ikaragarri horrek asko impresionatzen hau. Bideak izenak berak dioen bezala. Horroitzen naiz nola Euskal Herria bisitatu nuen, bai iparaldea eta bai egoaldean dola 15 bat urte. Garai hartan Euskal Herrian gatazka bazenik ere etzen ez debate publikoetan etzen onartua edo ez aipatua. Bidali ditutan, animatu ditutan atelier estrategiko eta metodologikoetan gogo eta aman komunak eraman ditugu gatazkaren izatea onartarazteko eta onartze hori hasierako baldintza bezala ikusten genuen gatazken konponketan justizia transnazionalaren eta berradiskideatzearen bidean. Nire taldea Bergoz Fundazioan lan hori sustengatu du, mugaren bi aldeetan eraman den bide hori sustengatu hainbat eginkizunen bidez, diskretuak eta publikoak adibidez, zera foroen parte hartu dugu eta horien asmatzean eztabaida tematikoak ere gure nazioartean bildu genituen esperientziaz partekatzeko, prentsa aurrekoak antolatzeko eta errandutan bezala atelieren edo taileren animazioan planifikazio estratiko
estrategikoa edo formakuntza. Ikerketak ere publikatu ditugu Euskal Herriko gatazkaren konponketari buruz, nazioarteko araubideak ikusirik eta batzuetan ere publikoki posizioa hartu dugu edo jarrera erakutsi dugu aktivisten defendatzeko. Aieteren adierazpenaz geroztik eta bakibidearen sortzeaz geroztik, kemen iraunkorra erakutsi duzue oztopo guztiak gaindituz. Gizarte zibila gatazkaren konponketaren erdian ahal izan duzue. Eragile politikoak eta militanteak sustatu dituzue bortizkeriatik era negoziatuan ateratzeko eta represio polizialetik ere era adostuan ateratzeko edo eztabaidatuan. Oroitzen naiz nola zuekin zera gogo eta horrek ere eman genituen eta oartu genien Euskal Herriak berzitula bere aterea bideak sortua. Ikaragarria edo bikaina atxemaiten dut, ez duzuela Euskal, Frantses eta Espainol gobernuen gometarik itxoin. Zera iniziatiba hartu duzue, atera bideak proposatu dituzue eta gauzatu dituzue, sorkuntzaren bidez eta absartziaren bidez. Bake bideak plantan eman dituen eztabaida gune horiei esker Euskal gizarteak bake prozesua bere egin du. Eragile politikoen eta hautetxien lana ere goraipatzen dut. Zera norberaren opinioak edo gaindituz eta alderdiak gaindituz eta bikaina eduritzen zait hemen ikusten dituzten hautetxi gehienak jada mobilizatuak zirela aiateren garaian eta bakibidea sortu zen garaian. Horrek erakusten du badakizuela bidea luzea dela bake justu eta iraunkorra lortzeko demokraziaren justizia sozialaren eta berradizkediziaren oinarritua. Iraganean bilatu dituzue berriz segitzeko ereduak, baina azkenean zuek anitz duzue erakusteko munduan zehar, beren aterabidea bilatzen duten eragilei erakusteko. Ez dakitu hartzen zareten, baina Euskal gatazkaren eredua, armagabatzearena eta gatazka konpotzearena komentatu izan da, ez da baidatua, aipatua, nazio batuen erakundean ere, Nueva Yorken eta guk publikatu ditugun hainbat ikerketetan Euskal Herriaren hurbilpena beretik abiatzea, batzuek alde bakarrekoa deitzen dutenak, horren gizarte zibila erdian emaiten du, eragile bilakatzen du, gai oso sentikoren inguruan, biktimak, armak, bortizkeria, hurbilketa hori beste batzuek ikertzen dute orain, ala nola goaldeko Tailandian bertan lan egiten baitut orain, pentsatzen dut, berba, Turkiako kurduei ere bidea erakutzen, edo pistak erakusten lan dietela orain, PKK tera disolbatu dela eta espero dutan ere transizio demokratikoa eta gatazkaren konponketa politikoa izanen dela. Ongi ulertu balimadut gaur elkartzen zarete kapitulu bat isteko eta beste baten irekitzera gomitatzeko. Beste pista bat zuei segituz elkarrekin lan egiteko, lana baita oraindik egiteke benetan gatazka benetan gainditzeko bakean bizitzeko eta bortizkeria ez daten itzuli. Gatazkak usu ziklikoak dira, frustrazioak elikaturik, bortizkeriaren zikloa berritu daiteke post-gatazkaren ondoko garaietan, batez ere eragile edo agintari politikoak ez dituztelaik beren engaiamenduak betetzen eta gatazkaren benetako kausak tratatzeko bideak panan daudelarik. Horregatik garrantzitsua da elkarrekiko lan hori segitzea, bakea osoa, justua eta inklusiboa izan dadin. Bakeren eraikitze hori Euskal Herrian hasi besterik ez da egiten eta gizarte zibilaren eta hautetxien eginkizuna
dena, benetan oso garrantzitsua da Euskal Herriko gatazka edo problematika edo gaia ertxiki bortizkeriari gabekoa bilakada adin. Gatazkaren ondorioez funtsezkoa da indarrak segitzea depenilizatzeko gatazkan parte hartu duten eragile guziei lekua sekurtatzeko gizartean, ala nola presuen lekua, beraiek ere bakearen eraikuntzan parte hartu ahal izan dezaten. Berda ere bortizkeriarik ezaren kultura bat eraikitzen parte hartu, komunikabideen bidez, ikerketen bidez, eta gatazkaren arrazoi sakonen inguruan ere garrantzitsua da elkarrekin lan egiten segitzea. Bertako gobernantza moldeak sortzeko, bertako proposamenak eskaintzeko, lurralde honetan dauzkagun arazo bereziei erantzuteko ala nola hizkuntzarena eta instituzioen kontua. Bistan dena, etorkizuneko erronkak ere pantsatu behar dira, ingurumena, sekuritateara, belaunaldien artekoa feminista, eta horretarako elkarrizketa eta kontzertazio tresna iraunkorrak beharrezkoak dira. Elkarrizketa dialogoa ez da bukatzen armak isiltzen direnean eta bortizkeria desagertzen direnean. Berriki Mindanauen Filipinetan egin dutan bidai batean, bertako batzorte tematikoen kide batzuk ezagutu ditut. Horiek gobernuaren eta moro herriaren arteko elkarrizketak antolatzen dituzte. Baditu hainbat urte elkarrekin hitz egiten dutela, bake prozesuaren inguruan egin dituzten eman dituzten hitzen inguruan ala nola autogobernantza, minoritateen ezagutza, populu indigenoak, garapen sozioekonomikoa, justizia transizionala. Bake akordiorik ez palima da, eta Euskal Herrian, eta marko legalik, horren ondoriozko marko legalik ez da agoenez, holako kontzertazioak antolatzen aldira, baina beste molde batez. Hor berriz ere eragile politikoek eta gizarte zibiletik ateratako eragilek beren leku oso aukanen dute debateak eta eztabaidak sustatzeko. Jada, irrikan nago zuen berrien jasotzeko, zuen energiak inspirazioa iturri baitan iretzat. Esperantza dut etorkizuneko belaunaldia ere hor izango dela etorkizuneko desafioi aurre egiteko. Zuen esperientzia pasa iezaiezue baina zuek ere entzun haien urbilketa haien ulermena. Haien eskuda bake iraunko hori eraikitzea. Eskerrik asko. Eta espero dut ez da baida eragikorrak ukanen dituzula gaur. Hala, nire aldi da, berriro ere, bilan bat orkestea edo saiatzera bederen pasatu diren urten bilana edo balantzea. Odan ez dut, Veronikek esan duena baino askoz gehiago ejanen. Hala, ni Joane institutuko lehendakari gisa, anaizek erran duen bezala, bilan hori aurkeztea ez da ariketa erresa, bi arrazoinengatik. Lehena, bilan objektibua, egituratua, universitarioa aurkeztu behar baita eta aratsuntan bada emozioa ere, badira oroitzapenak ere oroimenak eta bada ere mobilizazio bikain baten oroimena eta oroimen hori oso emotiboa da ere. Eta zaila da ere zeren
azkenean gaur aipatuko duguna mirakulu bat, baita mirakulu bat berriz ere 2005-eko 2006ko urtetara joaiten bagira berriro nork pentsatuko zuen 2005-ean 2006an prozesua bortizkerianen ziklo hori alderantzizkatuko zela. Eta azkenean bizi izan dugun prozesu hori esker pasatu gira bake posibilitaten utopiatik benetako bakera pasatzea albidetu digu. Eta pentsatzen dut hori aipatu behar dugula ere, ikusteko nola egin den hori, nola alako iraultza bat egin den Euskal Gizartean. Eta odon bilan oso orok behar ditu erakutsi prozesuak ekarri dituenak eta aipatu ere horren etorkizunerako desafioak edo erronkak. Beraz, lehenik onurak, ekarpenak, lehen gauza, bi gauza dira. Lehen gauza, prozesu hori erreakzio bikaina izan da, zera bortizkeriaren eta gerlaren izaera saieste zinera edo saiestina zina zirudienaren kontra. Eta gero izan da ere atirabide originalak asmatzearena. Lehenik, erreakzio bat edo iardokitze bat. Hori zergatik. Euskal Herriak bere buruaren kontra pentsatzeko gai izan baita. Bere gatazken konpontzeko eredu bat dudan emaiteko. Eredu horrek utsegin baitzuen hainbat aldiz frankismoaren bukaeratik onera. Eta hori zen negoziazioarena. Erakunde armatu baten eta estatu baten arteko negoziazioa. Negoziazio sekretuak eta hiru aldiz utsegin dute negoziazioek. Hiru aldiz utsegin dute eta beraz eredu berri bat asmatu behar izan da. Eta hori alde bakarrekoa zen. Ezin dugunez negoziatu. Negoziaketek utsegin dutenez, prozesua gu haurek eraiki behar dugu. Gu haurek egin behar dugu prozesua aurrera arazi negoziaketen porretetik ateratzeko Algereko porrota, Lizarra-Garaziko paktuaren porretetik eta Loiolako prozesuaren porretetik ateratzeko. Naiz eta horiek negoziazio kontuan Loiolakoa oso egituratua, naiz eta oso egituratua izan zen. Huts egin zuenez, beste zerbait egin behar izan dugu eta hori izan da alde bakarreko adierazpen bat, 5 puntute bat, prozesu bat hasten dugu, armagabetzea antolatzen dugu, bortizkeriaren bukaera antolatzen dugu, eta ikusituko dugu arerioak bere erantzukizuna hartuko dituenez, bere kontraesunen parean. Ea segituko ote duen, segitu ahalko ote duen politika errepresio bat zera bideratzen. Lortu da, arrakastatua izan da hasieran, gero negoziaketak ez dira etorri. Oslo, Stockholmen, Genevan, eta negoziaketa horiek ez dira gertatu. Beraz, prozesua berriz hasi da, bakegileen ekimenarekin. Negoziazioaren bidez ezin zenez armagabetu alde bakarrez. Hori izan da lehen gauza. Bestek egin nahi ez dutena gu haurek egin dezagun. Eta bigarrena izan da gure esku hartzearena. Herriak bere esku hartzearena. Bere esku hartu du zenta prozesu hori ez da goiti bera eraman. Zuzendaritza batek erabakita eta gizarte batek segiturik. Baina emeki gizarte zibilak eraiki du beretik. Eta hori prozesu hori aiete baino askoz lehenago hasi zen negoziazioen bidez, ez da baida batzuen bidez, eskuratzeko prozesuen bidez, eta azkenan hori da bakebidearen indar handia, eta bakebidearen eta bakegilen indar handia, beren prozesua legitimatu dutela etengabeko negoziazio prozesu baten bidez. Eta kanpoko esperientziak ere elikatu dute prozesu hori, zenta ikasi behar baitzen ere, ikasi behar zen eta gizarteratu behar zen, eta badut oroimena foro bikainak baitziren Baionako Unibertsitatean, 500 pertsona baino gehiago bildu ziren, jada iraultza bat zen Euskal Herriko bake prozesu
prozesua zuzenbide unibertsitatean aipatu ahal izatea. Eta hor, kanpoko esperientzia batzuk aipatu ahal izan ditugu, eta uste dut horrek eman diola indarra gure prozesuari. Eta beraz, izan dugu horako ekintza metodologiko bat, eta prozesua erreakzio metodologikoa eta politikoa ere bai. Duda betiko muga politikoak zalantzan emanez. Oroitarazi behar da, hautetxien eginkizuna funtsezkoa izan dela prozesu horretan. Eta oroitarazi behar da, erranen duke hautetxien parte hartzea funtsezkoa izan dela. Eta horrek erakutsi baitu eskuinaren eta ezkerraren arteko muga, abertzalen eta ez abertzalen arteko muga gainditu dela. Eta zera muga instituzionala errepublikaren ordezkarien eta gizarte zibilaren ordezkarien arteko muga hori ere gainditu da. Eraikuntza hori, eraikitze hori bikaina izan da. Eta uste dut hautetxiek zilegitasun errepublikara eman diotela zera prozesu zibil hori. Eta horiek guziek prozesua sendotu dute. Eta azpimarratu behar ere da, eta hori eman gora ipatu ere prozesu hori izan da, dela pertsona batzuen elkartzea. Pertsona batzuk banazka beren zilegitasunaren bermatuz negoziatzeko gai izan dira, eta horren ikur bat edo, nola eragile normalki elkarrekin hitz egiten ahalko, ez zuten eragile batzuk, horitzen naiz, nola Txetxen eta Beatriz Molen hauzian, lekukuek bazutela aniztasun oso zabala, baziren lehengo barne ministerioak, baziren ministroak, prefeta hor zen, parlamentariak eta militanteen gaiatu batzuk. Eta uste dut, hori izan dela ere prozesu horren irakaspenetarik bat. Kausitu du, arrakastatsua izan da, jende asko barne hartzeko gai izan baita. Prozesu hori erreakzio bat izan da beraz, eta gero eraikuntza bat, eraikitze bat, eta hori zergatik, zenta zaila baitzen. Euskal gizartea berezia baita, Euskal gatazka berezia baita, prozesua asmatu behar izan da. Inoiz egin ez ziren, beratu ziren prozesuak. Alde bakartasunaz eta negoziazioaz egin den prozesu bat. Eta beti, aipatu beharko da, mediatzailek eraman duten funtsezko lan hori. Biziki garantzitsua izan baita, Brian Corin eta horien lana. Zeren negoziaketaren bidez, batzutan sekretua, beti beharrezkoa, beti oso eraginkorra, izan Ipar Euskal Herrian, izan errepublikaren barnean, laguntzen altzuten guziak lagundu dute, eta haiek gabe ezer posible izango. Eta, gero, adituek balioztatu dute prozesu hori zilegitasuna ekarriz, ala nola, Kofi Annan, aietera etorri zenean, Monsignor Zupit, barkatu, normeten ordezkaria, eta armagabatze egunean horren balioztatzera baitzen, 2017an beraz, armagabatze molde bat asmatu dugu. Armagabatzea izan da berezitasunaren eredua, edo horrek erakusten du Euskal Herriko prozesua benetan berezia eta parerik gabekoa izan baita. Arazo oso komplexua baitzen, armagabatzea baitzen, aieteko lehen, Espainiako gobernuarekiko kidetza behar zuen puntu bakarra, lehen puntua baitzen, eta bazen hor zepo bat, trampa bat, trampa bat, ezen prozesu hori errendimendu prozesutzat aurkezten albaitzen, baina Baionako egun hori esker, armagabetzearen inguruan jendea mobilizatu ahal izan da, herriaren sustengoa erakutsi ahal izan da, eta janen nuke,
batzuek min egiten baitzien armak itzultzea, horiei ere beraz albidetu zaie horren bidez hori ez errenditze bezala edo bizitzea. Eta hori esker ere presoen kontua gogoetatu ahal izan dugu. Hori oso kontu zaila eta oso garrantzitsua zenta presoen geroa edo patua obeltzeak baldintzatzen zuen Euskal Gizarte Zibilak prozesua sustengatzea. Eta prozesu horrek baitzituen onurak ekarri bi aldetara. Eta oroitu behar dugu denek manifestazio horiek erregularak Bilbon iragan direnak batez ere presoen askapena eskatzeko beraz iragan den bake prozesua esker eredu bat, eredu atipiko bat eraiki ahal izan dugu eta beti eta betiko porrotak arrakasta bilakatzeko. Hori ejan eta ala ere ejan behar da prozesua ez dela bukatua. Ez da bukatua. Eta bilana edo balantzea agertzen delarik, ikusten delarik, desafioak agertzen dira, erronkak. Zenta prozesuak ez badu jarraitzen, ez badu segitzen, gelditzeko arriskoa dauka. Beraz oso zaila da, globalki eta azkar definitzea zein diren erronkak, zenta horrek geruan biltzea eskatzen baitu, baina bi osagai aipatuko nituzke, zera bere alaikoak. Lehena prozesuaren sendotzearena. Nola egin prozesu hori gertatu den bezala segi dezala eta sendo dadin. Eta sendotze horrek hiru osagai unkitzen ditu, hiru sektora. Lehenik markoaren sendotzea. Euskal Herria instituzio gisa. Beraz, Veronik Duiduak aipatu du, Euskal Hirigune Elkargoaren sortzeak, zera horrek, sortze horrek, bada irudi bat edo eta erronka bat. Irudi bat zenta hor ere hainbat eragile izan baitira. Hirigune Elkargoa ez da molde mekanikoan sortu. Izan dira osagai historikoak, estatutuaren eskakizuna, izan dira osagai juridikoak, zen orduan lege marko bat, zeinari esker sertzen albaitzen. Bortizkariaren bukaerak zilegitasuna ekarri dio. Eta baita ere, instituzio hori, hainbat alderditako eragilek eraman dutela. Eta pentsatzen dut, instituzio hori, etorri dela, prozesuarekin, batean prozesuaren ondoan, eta pentsatzen dut, zera horako eztabaida zahar bat zuen desblokatzea erakutsi dutela. Ez bortizkeriaren bidez, baina legearen bidez. Orain, horren etorkizuna, etorkizunaren kontua aipatzen da. Nola aurreratzen segitzen ahalko duen, nola ikertu bere praktika, nola zebilantzaekin, eta behar bake prozesua lagundu. Zenta, oartzen gara, gero eta gehiago, oroimenaren eta adiskidetzaren mekanismoetan, egiaren batzorde horiek ez direla gehiago estatuetakoak, baina lujaldetakoak dira, estatu federatuak edo bertako agintariek eramanik. Bigarren erronka, erranen luke sendotze giza, humanoa. Ez da, bortizkeria ziklo batetik, ez da, bortizkeria hain intentsotik ez da ateratzen bakarrik borroka geldituz. Aipatu dugu justizia transtituzionala. Aipat daiteke ere baldintzazko bakea.
ezen gatazkaren eragileak traumatizatuak baitira. Hamarnaka urtetako presondegitik ateratzean edo klandestinitatik ateratzean, bada alako trauma bat. Eta hor, bizitza normal bat berriz topatzea, ez da, erranbakekoa, pertsona horiek lagundu behar dira. Eragina edo traumatizatuak edo bortizkeria pairatu duten pertsona horien guzien laguntzeko. Aipatzena, demobilizazioa, armagabetzea, birgizarteratzea. Aipatzen da, birgizarteratzea ez da bukatua. Eta hori gizarte mailakoa da, psikologikoa da, familia mailakoa da, eta humanoa da. Eta hor ere badira plantan eman beharreko mekanismoak, eta gatazkaren ondoko esperientziak erakusten baitigu, ez palimada arrakasta. Ez da sekulan berez egiten, inoiz, eta mekanismo hori lagundu. Beraz, markoaren sendotzea, eragileen sendotzea, eta nuke ideien sendotzea. Ere, ideiak, zenta bake prozesua izan baita, funtsan, memento bat, nun, ideia bat, bakea komunan eman baita muga politikoak gaindituz. Eta erakutsi du lurralde batean, gai batzuek muga politikoak gainditzen dituztela, eta hor, lurraldearen nortasuna bera unkitzen dela. Eta gai horien eskutan hartzea, gai horiez arduratzea funtsezkoa da. Izan hizkuntzaren gaia, izan irakaskuntzaren gaia, ingurumenarena, feminismoarena, etxebizitzena, badira gaur egun galdera batzuk, gai batzuk existentzialak direnak. Funtsezkoak direnak eta kontuan hartu behar direnak molde baketsuan. Ez du egan nahi jende guziak ados izan behar dola, baina molde baketsuan ez da baidatu izan da. Behar izan da. Beraz, barkatu, prozesuaren sendotzearena. Bigarren erronka haren gizarteratzearena. Gizarteratu, zeren bake prozesu bat eraginkorra izan dadin, epeluzeko eragina ukan dezan, gizarteak behar du beretu prozesu hori. Bere egin. Prozesuak behar du jende harremanen oinarri bilakatu. Eta hor, bi osagai badira. Bada lehenik egia. Egia lehen printzipioa da. Veronik duek aipatu du justizia transizionala. Lehen printzipioa da bakea. Egia barkatu. Luis Joanek aipatu zuen lemezikoa. Bakea egiteko egia jakin behar da. Ez mendekatzeko. Baina ez da den gehiago isilunerik eta frustrazioarik. Frustrazioak zera zoritxarrez kargatutako arma bat da, frustrazioa. Eta gatazkaren ondoko gizarteetan, gizartea egiaren inguruan egia ikertutzeko posibilitatea izan behar da. Behar da, hemen ez da, zera egoaldean izan den transizioaren akats historikoa ez da errepikatu behar da. Zera, ahanzteko paktu hori. Ahanzteko paktu horiek, gara biatez funtziona dezakete, baina gero beti dira atzera kontuko bombak. Ezin dira horiek hor, beti berriz aterako dira. Eta badira beraz egia batzuk oraindik jakiteko torturaren inguruan, baiketei buruz, galaren buruzko egia. Egia guzti horiek behar dira ikertu, behar dira azeleratu, ez gatazka berpisteko, baina preseski haren gainditzeko. Eta hor, biztan dena, uste dut funtsezko baldintza dela, prozesua
prozesu bat plantan eman behar da, zera lekukotasun guziak biltzea albidetuko duena. Edo zein marko segurtasunezko marko batean, egia ezagutzeko biztan dena lehenik eta baita ere hori ejanen dutenei entzunak izaiteko posibilitatea eskaintzeko. Eta gero bada oroimenaren zutabea, bosgarrena da hori justizia transsozialaren bosgarren zutabea, oroimena gatazkaren ondoko gizartean funtsezko erronka da. Zer nahi du oroimena? Oroimen guziek behar dute adierazteko eskubidea eta hala ukan. Oroimen guztiek zenta Ego Afrika aipatzen balima da, Ego Afrikan erraiten zuten, bazirela memoria ezberdinak, hainbat oroimen ezberdin, subjektiboak, objektiboak, oroimen guzti horiek adieraziteko posibilitatea ukan behar dute, denek zilegi baitira. Gero behar dute eztabaidatu. Ez borrokatu, baina eztabaidatu, solastatu eta eztabaida, konfrontazio, hitzezko konfrontazioa. Eta gero bateratu behar dute, urratsez eramandako prozesu batean, nun bortizkeria guztiak onartuko diren. Eta alde horretatik komemorazioa oso garrantzitsua da, egiten duenarengatik eta baita erakusten duenarengatik. Gatazka baten komemorazioa baketsua, horrek erakusten du benetan gizartea baketu dela. Eta egun batez, asmatu behar dugu, egun batez, biktima guztiak bateratzen alko direla monumentu berdinetan. Beretan, eta egun batez, onartuko dugula ere arieruen eriotzak zera komemoratzea. Baigurin nire egian fresko bat eginda eta iparaterrakoko 5 hilen oroimenez. Bakea eraikia izanen da, 5 biktima horiei gehituko zaizkielarik 2 CR-zak. Baigurin hil ziren 2 CR-zen irudiak gehituko zaizkielarik ikako, iparetarrakeko hilei. Orduan, izanen da, osoa. Eta beraz, behar ditugu memoria politika bat plantan eman, gatazkaren ondoko memoria hori eraikitzeko. Bukatzeko, diskurtso horren bukatzeko momentuan, beraz, neutraltasunetik aterako naiz, eta hor, esanen dizuet, gaur aukera ere dela niretzat, zuei eskerrik asko esateko. Nire eskerrik asko esateko, ni Luis Luaneren institutuko lehendakari bezala, eskertu nahi dut bakebidea mugimendua, horrek izendatu bere ondokotzat izendatu baigaitu, biktimen memoria eraman behar duen eragile gisa izendatu baigaitu, eta hori oso garrantzitsua da. Badugu, txosten bat hasi dugu ikusteko egia Ipar Euskal Herrian egiaren eta adiskitzeari buruzko batzorde bat plantan emaiteko posibilitateik hartzen ari gira, hemendik urte baten buruan zerbait gehiago aipatuko dugu. Bakebideaken artxiboak ere gure esku eman dituzue, oso garrantzitsua da, zenta horrek errealitate bat emanen dio, eta beraz ohore handia da guretzat, oso esker ona erakutsi adierazi nahi dizuet, opari bat baita, artxipoen emaitearena, eta gogoratzen ditut Luis Joanek bota zuen nigarra 2017an, nigarra egin baitzuen 2017an Baionan, eta esperantza dut karga horren einekoak izanen gerela. Eta beraz eskerrik asko, zenta, hemen balima naiz, gaur zuen aintzinean, Oxforden irakasle nintzenean, Euskal Herriko bake prozesua ezagutu nuen, 2005an, 2006an gertatzen ari zena, eta pentsatu nuen, ikertu
laguntzeko gogoan neukala, eta pentsatu ere nuen parte hartu nahi nuela. Eta horretarako etorri nintzen Euskal Herrira. Eta gaur nire burua hemen ikustea zuekin elkartua zuen bateratua, nire emozioz betetzen hau eta esker rona adierazi nahi diet, kurutzatu ditugun pertsona guztiei. Ezin ditut denak aipatu, denek baititugu aurpegi batzuk, borrokatu direnen batzuen aurpegiak, batzuk ez dira gehiago gure artean, eta baina nahi nuke pertsona bat ez ere omendu edo gora aipatu, pentsatzen baitut hori zanbaita benetan funtsezkoa, eta uragabe prozesu hori ez baitzen izango izan dena. Eta mil esker anaiz. Zenta zu gabe gauzak ez baitziren horrela iraganen. Anaiz, gauzak ez ziren horrela iraganen, prozesu hori eraiki duzu, implikatu zara, eraman duzu, aragitu duzu, naiz nola elkartu ginen, lehen aldiko ezagutu ginen elgar Donibane Garazien, lehenik zera bake prozesuaren posibilitatea aipatu genuen, eta ez zenuen gehiagi sinesten, eta orain zera arrakastatxoa izan da, eta zuri esker. Eta benetan eskerrik asko naiz. Beraz, esan nahi nuke bukatzeko, pentsatzen dut, aurrean daukagun lana, egin izan denaren einekoa izaitea da, eta bakearen bidea segitzen jarraitzea. Eskerrik asko. Merci, Monsieur Macias, pour cette brillante intervention. Je vais demander au Mil esker beraz Macias jauna, de bien vouloir lekukatasun interesante honentzat. Parte hartei galde egiten diet orai, nebute oneratetori, Alice Aizager, Jean-René Etxegaray, Jean-Max Brisson, Aleriart eta Frédéric Espagnac deituak dira. Beraz, hasteko eskertuko zaituztegu, eskertuko dugu zuen presentzia hemen, orain arteko lekukotasunek erranduten, azpimarratuten bezala, edo Berenik Dudue, edo Jean-Pierre Maciasek erranduten bezala. Beraz, autetxien eta tokiko autetxien eta beren anistasunean eman duten papela azpimarratu behar da, eta prozesu honetan, eta beraz hori ezagutua da, eta goraipatua da ere, beste maila batean mundu dantzeak aipatu dena, gaur egun sinplekiago nahi du egin, gau aldi honentzat nahi duguna, egin da lehen denbora batean zuei galde egin nahi dizuegu bilan bat egiteko parada nahi dizuegu euskaini. Atxikitzen duzu azken 14 urte hauetaz, beraz bakebidearen sortzetik geroz eta hortik aieteko konferentzia fasera eta gero bilan hortik landa perspektiba batzu ere emaiten baldezkigu zue eta berdin molde pertsonalako batean ere bukatzen albarin baduzue. Beraz lekuko hitza emanen dizut, beraz azken urte hauetan zer diozu ideki den bideo horretaz eta zer atxikitzen duzu hortaz. Mil esker, beraz nahi nuke, lehen bezik hor bat egin nire engaimendu pertsonari buruz eta bereziki astapen bat ere nik ere partekatzen dutan hainbat
pertsonekin gela honetan, eta garaian erantzuteko injustizia sakon batetaz, Europar arrastatze galdeari buruz Euskal Herriko aktore politikoen kontra emao delakoarekin, eta nik Euskal Herrian eskubide zibilen aldeko defentsa lotu naiz, eta netzat horretzapen garrantzitsua da, zeren garai hortan gira hasi pentsatzen justuki nola egiten alginuen egoera hoietarik ateratzeko, eta beraz niretzat izan da hastapen bat alderdi ezberdineko pertsonen artean egiteko lanaren arloan, eta sekulako esperientzia izan da, zenta horren bidez kontsentsu bat zutara heldu gira, eta hori eginda ideologia politikoa partekatzen ez ginuen pertsonekin egin diren kontsentsu edo akordioak, eta enuen pentsatzen parte hartu entzin hori posible zela, baina gero lan hori segitu da bakebidearen sortzearekin, eta beraz kontsensuz edo adoste helburuak gehitu giratu edozen izan kan gure engaiamendu sindikal, politiko edo beste arloetakoak. Nire notak galdu ditut, baina beraz, orduan hori gutzea espiritu hortan beraz segitu da, beraz ez da baila edo hitz egite ere muan ere ustailaren 2017an sortua, eta niretzat bake prozesu hortan funtsezkoa izan dena, eta hori errepikatua izan da, errana izan da, eta ez duko aski berriz aipatuko da, jendarte zibila kokanduela funtzio berezi bat funtsezkoa, eta motore izan dela jendarte zibila prozesu hortan, eta jendarte zibila gape deus ezingo zen egin, eta jarek du beraz prozesu hori bultzatu edo sustatu, eta gaur egun behar ditugu beraz onartu, baieztatu hainbat emaitza baikor, eta noski hori da etapa bat da, bake prozesuaren etapa batean gira, beraz bakebideak utziko du lekukoa, baina pentsatzen dut biziki, erretan duten nik biziki arro naizela bakebidearen ekintzetan parte hartzea ukandutalako, paradokandutalako, baina bakebideak lekuko hori utziko du, pasatuko du jarraipena baiteko olako prozesu, bake prozesuari, eta badakigu ez dela bukatua, eta badakigu etapa bat dela, eta ondorioz beharko dela adiegon eta jarre geroaren eta etorkinezunaren aktore izan ere baderan. Mil esker. Beraz, Max Brisson, berdin, jarraipena emanez bazinuke, zuek zer atxegitzen duzu olako asiadeen bediari, bai lehenbizik ados naiz alizekin nire eskerrean eta eskuinan arras ezberdinak gira, nahi nuke lehenbizik hitz egin ibilbide luze bat buruz, eta hori hasia zen aieta aintzin, luso aintzin, eta bakegileak norenago, eta bakebidea lehenago ere hasi zen prozesu bat nahi duke betu. 80 hamarkadan Euskal Herria 2010, Euskal Herria 2020 prozesuarekin hasi zen prozesu bat nahi dut aipatu. Niretzat gara jartan ibil ginen, aurrenatu ginen, hainbat gai buruz Parisetik iguri zuten arras argarriak eta ezoikoak bitxiak, Euskara aipatzeat, Euskal hizkuntza aipatzeat, hizkuntza politika aipatzeat, behar bat, aktore ezberdinak ezartzea main baten inguruan egun batez berdin eraikatzea, garaian aipatzen zen Euskararen erakunde publikoa egiteko. Eta beraz, bilbide horrek, momentu berezi batzutan reakzio ezberdin batzu sortzen dira, eta pentsatzen dut, departamentuko kontseiluak dara zelarik, emaztekit marka meztoi ordenez gelan ez, departamentuk ere, horren parteen estradizio galdeari, horak bat egin
nik nuen garaian Paueko parlamentuan, Paueko departamentuko parlamentuan, Nafarroako parlamentuan, egin idatzi nuen nik hor martaien estradizioari kontrako agiria eta horrekin, olako momentuekin dira aurrera pausoak lortu eta olako prozesu horrek laroita markadakatik hasten dena eta gero segitutena gira poliki arribatu bake prozesura eta aieteko prozesuan ni konparazione bildakatu nintzen pixkat eskuineko politikoaren funtzioakin ez eta aietetik landa bizi izan dut garai luze bat nun nik nituke berdin orain arteko Jean-Pierre Mazak eman duen kronologiarekin diferentzia bat, anitz bezatut egan duen guzia, baina nik ukandut alere ukandut fase gogo bat atxeman du luze bat, bazela kontsentsuaren eta arrazoinaren eraikuntzaren prozesua. Garai batean, hotel batean egoetzen giten, garaian ezin gure egan topatzen girela, nahiz, biarritzeko hotel batean, garaian bigarneuek esirik, bergintuen hiru hitz bata bestaren ondoan ezagri, eta denek main inguruan adostasuna lortu ez. Hitz bakotxa zen zinez pisatuak zaila zen, ez ginen komplikatuak zen, ez ginen lortzen, ordinatoria, diketzen garaian, berginen papera botatu, berritzasi, eta luze izan da, fase hori, eta hori izan da guretzat, arrazoinaren, kontsentsu, adostasunaren eraikitzea. Eta historian, errien, populuen, eta gizon eta emazten historian beti badira, salutze, abiadura onditze fase batzu, eta badira egun ezin ziren pentsa, egoera batzu ezin zira pentsatu, izan da lusoa izan da, ezin uste hori, Euskal Herri osoa mugitu duena, unkitu duena, zerbait airan bazen, zerbait gertatu da, eta kontsentsua emozioaren abilakatu da, eta momentu hori lusoak ekarri duena, bizkortzea handia eman du, izan da gauza bat, ezin zena pentsatu, Max Brissonek, nok pentsatu, Xabi Larralde eta Max Brisson elgarrekin, Xabi Larralden ordinatorean idazten komunikatu bat, hori, nok pentsatuko zuen. Hori izan da kontsentsu edo adostasun bat, emozioari lotua izan da, eta zalutze fase hortarik landa, egan Jean-Pierre, arrazuen duzu, egia da, Jean-Pierre, izan dela berriz ere eraikuntza kontsentsu, arrazoinaren kontsentsuaren, elgarrizketaren kontsentsuaren eraikitzea, eta plantaren bai direla ere, hainbat instantzia desarmatzearen, operazioaren eraikuntza lagundu duena, eta horrek ere poliki eta organismo erakunde terroristaren disoluzioare erekin bukatutena. Eta hori guztia bai eraikia izan da, baina nik ere txikiko ditut eta azpimarratuko ditut, eta bereziak, ezoikoak, enen segunan pentsatzen, topatuko nolako, eta nuen pentsatzen nolakoa nahizekin topatzeko paraukanela, Jean-Pierre Arrazunekan duzu, haren eskuzartak ez gira topatu dute saloin batean, baina bukaeran lortu dugu hainbat iztegi eta erreakzio aman komun ukaitzen, eta emozio batzu aman komunan ukaita. Ez du egan horrek geroan bihar izango dela mundu osoaren zat eredu bat, eta munduko beste zatieko lapentsatzen dute, guk ez dugu horrela pentsatu, baina beti banaketak hortan dira, eta politika eta demokrazia da disimetria, asimetria, eta hori da, eta hori behar da. Hola dira, triste dira, ezberdintasun horiek ez diren herriak eta guk ere beti nahi dugu. Mokokatzen segitu bai, baina beste momentu batzutan eta pentsatzen dut bigarren zatian hori aipatuko dugula, berriz egingo dugularik itzori bat, badut minuta batzuren denbora horrentzat bai, aipatuko dugularik geroago, proiektzioan emanen gerarik, momentukot zegoen naiz emozioaren erregistroan eremuan eta okanitut momentu berezi batzu eta Euskal Herriak dit parada hori eman. Mila esker, hainitz. Alain Riart, vous pouvez nous partager. Zer esaten alduzu Alain Riart entzunen zaitugu. Arratsalde on deneri. Bon après-midi. Egun biltzen gira, ikusteko ze bide egin dugun elgarrekin. Egan ezake, lehenbiziko hitza bide ederra izan dela. Bide ederra, bide handi bat, hildoa urratu duela, bidea edeki duela elgarrekin. Eta hori guzia egin dugula elgarrekin,
bakearen lortzeko. Eta lortu dugu. Eta importanta da horren erraitia. Alors, comme... Beraz, beste batzuk bezala, oroitzen naiz bidea luzea dela eta gogoan atxikiko dutana da borroketan, baita bakearen aldeko borroka denean ere, pazientzia behar dela. Eta iraunkortasuna edo tematzea behar da. Batzuetan esaten da Euskaldunak tematsuak girela, nik eganen nuke pertseberanteak edo zera segitzen dugula, ez? Eta gutarik askok ikusi dugu garai hori segitu dugula entusiasmoarekin eta lan hori elkarrekin eraman dugun lan hori interesgarria izan dela, baina ere dudak izan ditugu, da denbora luzea izan baita, eta jende gizon eta emaztek beren esku hartu dutela. Estatu frantsesak eta espainolak ez baitute beren esku hartu. Hori horretaz damutzen algara, baina alderdi positiboa gainditzen da. Azkenean bake justu eta iraunko hori hor dagoela, esperantza bat zen eta errealitate bilakatu da. Hemen eraikitzea, hemen bestaldean ere erri bakar jarentzat, euskal erriarentzat, eta ostion aipatu ditugu beste estaturik gabeko beste erri batzuk, ala nola kurduak, bost estatutan banatuak baitira, eta Euskal Herriak baino denbora gehiago daramatela guduan, eta behar ba han ere, behar ba bake bat eraikitzen ari da, eta hor esperantza atxikitzen aldugu. Hordan bestan dena, Maxek erranduan bezala, ez da eredu bat, baina esperantza kolektibo bikaina da. Eta nik gogoan atxikitzen dut, emozioaz baino aratago, eraginkortasuna gogoan atxikitzen dut gogoa. Kolektiboa, gizon eta mazteak, eta nahiz eta erakundeak eta instituzioak ez duten parte hartu beharko zuten bezain bat. Eta hori oraindik egiteke dute, baina hala ere eraginkortasuna lortu da, hori izan da, helburu hori, ahamagabetzearen helburua, disolbitzea ere, bakea eraikitzea eta pertseberantzia eta beti aktibo geditzea, eta oroitu dugu, izan dira bilkurak, telefono deiak, blokatzeak, manifestazioak, Parisen, Bilbaon, hor behar dugu, bai iraunkor eta tematsu izan, kolektiboki hori guzia lortzeko, eta beharrezkoa zen baina, martxa horretaz atxiki nahi dut, haren eraginkortasuna eta haren beharrezkotasuna. Beraz, bide batean gaude, ez da bukatua bide hori, eta ikusi beharko dugun nola segitu ahalko dugun elkarrekin, ez da pentsatzen baitut gaurantzitsua dela elkarrekin segitzea. Beraz, bide hori erriek duten beren zera autodeterminazio eskubidea azkenean, beste hitz batzuekin esan da. Beraz, hemen aipatu ditut kurduak eta armeniarrak eta palestinarrak, eta eskerrik asko ere Baionako auzapezari, zenta batzuetan ikurrak eskaz dira, beraz, estatuak dituzten herriek badituzte beren banderak, eta batzuk ere estaturik gabeko herri batzuk ere badute beren bandera, eta merezi dute beren bandera Baionako zubi batean han izan dadin, Palestinako bandera aipatzen du, dola biegun Baionan eman baitute. Eta beraz, bai, esperantza bat hori dut gogoan atxikitzen, eta batzutan esaten dut ere, gure zeremoniak egiten ditugun oroitari horien aitzinean, Jean-Pierre aipatu duzunez, bakea askoz zera
gerla egitea baino asko zailago da bakia eraikitzea. Zenta bakia eraikitzeko behar baita adimen kolektiboa, behar da perseverantzia, behar da pasioa, behar da kreatibotasuna eta eskatzen du sekulan ez abandonatzea, bakia ez baita sekulan betirako segurtatua eta beraz bultzada bikain horrek segitu behar du gaur egun beste manera batez eta beti sutsu gelditu behar da eta gero ikusiko dugu nola, zenta aurkezpen horretan ez baitut gehiago luzatu nahi, eskerrik asko. Mille esker. Monsieur... Hala, Jean-René Etxegarri jauna, zure aldi. Eskerrik asko, saiatuko naiz ez errekipatzearena, zeren bukaera heldu gira eta iduritzen zait ariketa hori, hala aipatzen da, beraz, hor gertatu denaren irekaspenak aipatzea edo figatzea, beraz, nik resilientzia aipatuko nuke, hitz batez labortuko nuke eta gero etorkizuna aipatuko dugulaik, transmisioa aipatuko dut. Beraz, resilientziaren eta transmisioaren artean. Resilientzia, lurralde baten resilientzia, zer aietera joaiten garenan eta gutarik hainbat anginen, eta beraz, hemen dauden bizenetariak hasteko antzeuden, eta nazioarteko konferentzia hori, nazioarteko lehendak sustaturik, Kofi Annanen lehendakari eta hainbat adituk parte harturik, hainbat munduan zeharreko hainbat bake prozesutan parte hartu zuten aditu batzuk parte harturik, segur zeuden eta erraiten zuten Europako azken gatazka horrek ez zula segitu behar. Eta ez zela razonik segitzeko. Eta beraz, resilientzia. Resilientzia ere, zera, hainbat lekutatik etortzen ziren horiek, Marx Persion erran duzu, baita ere, hainbat sindikatutako ordezkariak ere, horiek ere gomitatu bai genituen, aietera etortzeko. Beraz, horiek konferentzian parte hartu zuten eta bost puntutan bukatu zen konferentzia batean lehena, denak oroitzen gira lehenaz eta besteak gehiago antzi ditugu, baina lehemezikoa zen etak ahmak gabatzea, ahmak guztea. Hori zen, hori egin zen, hori berehala egin zen, ondoko horrenetan edo ondoko egunetan egin zen hori. Berzen resilientzia orduan, zeren bigarren puntua. Bigarren puntua zen estatuei eskatzea prozesuan parte hartzezaten. Hor, isiltasun osoa izan zen. Isiltasun hori, 2011ko urrian hasi zen, orduan izan baitzen aieteko adierazpena, eta segitu zuen hainbat urtetan. Resilientzia. Hor parte hartu zutenen aldetik. Bai gizarte zibilekoak eta baita hautetsiak ere zen, eta hautetsi horiek gero prozesuan txartu baitziren. Baina hor ere, gizarte zibilak ere manik, ez da hori ahantzi behar historikoki hori da egia. Eta beraz, saiatu ginen, estatuek, lortzea saiatu ginen, beraz, estatuek, Frantziako eta Espainiako estatuek parte hartzezaten. Beren diplomazia oso ambigua baitzen, bakoitzak besteari begira baitzekoen, oroitu, gu gogoratzen gara. Eta horrekatik da, seguraski du alako beranta hartu prozesuak. Beraz, gizarte zibilaren resilientzia. Hor gizarte zibilak iniziatiba hartu zuen, Lusoko iniziatiba. Hor Lusorekin hasiko naiz eta horrekin bukatuko dut. Eta beraz Luson, 2016ko abenduan, zuetarik batzuk, Beatriz antzeuden, zoritxarrez horietarik asko zendu dira geroztik, 3 Michel, zeuden, Michel Berroko, Michel Bergugnan, eta gaitzen dut ere Michel Tubiana. Naiz eta ez zegoen Luson,
bere egutegi arazo bat zuengatik, baina normalki han izan beharko baitzuen. Auzitaratuak izan zarete, eta ez zarete kondenatuak izan. Erresilientzia. Erresilientzia, gizarte zibilaren erresilientzia, eta baita ere azkenean erakundean erresilientzia ere, justizia erakundearena, berdin, astapen bat, zera hor Jean-Pierre aipatzen duzulaik justizia transizionala, berba, hasiera txiki bat izan zen orduan. Begira diezaiegun ikur edo seinale hoiai. Ez dira neutroak. Eta biztan dena suetena gertatua zen, estatuak bere isiltasunean blokaturik zeuden, baina luson erabaki zen armagabetzea hastea, ekintza simbolikoen bidez, hala, ez dut gehiago zehaztuko hori. Gero armagabetzea izan zen, 2017ko apirilaren 8an, Baionako herriko etxean, udale etxean, eta bertan hainbat agintari erligios batzuk, pastore protestante bat, eta zupi, jaia gure aita saindua izan dena, bozkei begiratuta, guti gatik, ez da gure aita saindua izan. Eta baita ere egiaztatze nazioarteko batzordea. Beste pertsona batzuk ere txetx, aipatzen dut, biztan dena zera lehen lehoko eginkizuna baitzuen, funtsezko eginkizuna, baina aipatu duzu alde bakartasuna, alde bakarreko tasuna. Deus ez dela aldatzen esateko manera bat. Kontuz, armagabetze hori, justizia erakundeak eta beraz estatuak nolabait onartu du armagabetze hori. Nolabait, zerrenda horiek. Bestela, armabiltegi horien zerrenda horiek nola izaiten loko ziren, txetxen eskuetatik, berak eman baitzituen egiaztate bat zordearen eskuetan, eta prokuradoreak, fiskalak, Baionako fiskalak ere eskuetan ukan zituen gero, hemendiko oso horbil, berak bere hierarkiak sostengaturik, eta beraz fiskal horrek, orduko gai antiterroristaren eskumena zeukana, izena errandu, eta biztan dena, hor bazen ere gobernuaren alako onarpen bat, eta lehen ministroaren onarpen bat. Bai, hor bukatuko, hor utziko dut, zenta bigarren partean hasiko naiz erraiten, zergatik nire ustez jada justizia transizionalean sartu garen. Bai, beraz, Frederik Espainiak lehen main inguru honen bukatzeko entzuten zaitugu. Mil esker. Beraz, barkatuko nauzuet, zentan ez dut nire kideak bezala prestatu, denak idatzi dute beren lekukotasunan, nik pentsa dut momentuan asmatuko nola. Berdin hasiko naiz, sarrera gisa eta sarrera eta bukera hitzak Jean-Pierre Maciasekin eginen du lotura. Gurekin ziren guzientzat, aieten Kofi Annanen hitzak hartuko ditut. Eta Kofi Annanek garaian bere hitzartzea eta bilkura bukatu zen ondoko hau eganez, kontuan hartu ziren engaiamendu guziak eta Jarone Etxegaraiek egan duen bezala gara hartan gizon eta emazte politikoak hor ginen, beraz garaian Brisson izan behar zen eskuineko politikoa eta ni sozialista alderdiko ordezkaren ginen, 2008ko urrian ginen, garai hartan 6 hilabete berantako sozialistek podera hartzen zuten Frantzian. Kofi Annanek erantzigun garaian eta pentsatu dut hor Alen eta Liz eta beraz Aliz ere zuerean zinen. Etzinen baina barka, hasteko Brisson eta horzean, baina zinez, barkatu akituan naiz, errepikak egiten behitut, akidura izan behar da. Beraz, garai hartan Kofi Annanek errantzuen ogoi urteren zat badugu. 2011an urrian errantzuen ogoi urteren EPA badugu gure horrean. Eta gogoratu naiz ni garai hartan egin zen
lako amildegi baten zen gilera bezalako sentsazio maiten zuen, eta nuen, hori luze da, garaian, horako sentsazio genuen, baina orai 15 urte pasatu dira, eta hortarik hasiko naiz, 15 dira, eta 5 gelditzen zaizkigu, eta egiran ez dugu bokatu, eman izan zitzaigun bi teoria, ez dugu bokatu, eta Jean-Pierre aipatuko dituzu, gelditzen zaizkigun etapak, osoak, pentsatzen dut, ondoko 5 urteak ia luze, sobera luze da, eta sobera labur, egan baita 15 urte eta gero 5 urte, ono bizi laurden bat, biskat gutxo, biskat gehiago, eta ezin amaiera gabeko epe bat, alaik egan duen bezala hori bizi izan dutenek, aiete aurretik batzuk kartzelan egon direnak, beste batzu oraino kartzelan direnak, beste batzu erbesteratuak direnak, beste batzu 5 urte azken finean luze da, eta pasatukun 15 urteek, pasatukun 15 urteek ere luze izan dira, beraz guk gandezake ez dut nik ez dit hemen direnen bozera mailegoa hartuko ez, Maxek erranduen bezala, gaur egun diren politika ezberdinak eta demokrazia egiten dutenak eta funtsezkoak direnak eta suertez badugu gure diferentzia politikoen eskubira eta populuak eta jendartak bozkatzen aldu nahi duenarentzat bozkazera, diferentzia politikoen artean, beraz, orain artean, gure artean, sortu diren urbiltasun politiko hori edo laguntasun hori, azken fina, alaik erranduena jende batzu, azken finean preso zirenak eta batzu oraino preso direnak, jentzat, zailago izan da, guretzat aldiz, ulertzen dute izan direla, fase ezberdinak eta antolatzaileen partez konparazionek, gure aldetik ere politikatarik adibidez eta askatasunaz pribatua ziren pertsonetaz ere, denentzat azken finean moldez berentan bidea luze izan da, baina hala ere izan dira ondorio batzu, emaitza batzu, batzuntzat ezaski, beste batzu sobera erreposki joan direnak, handik behar dutan da, estatu frantsesan rolaz izan den nik ezin dut utzi gauza batzu erraiten, zenta batzuk kritikatuko diate hori, baina erraitena da, 2011an gertatu den erraiten delarik. Bake prozesua Parisen, neuk zaken, zertaz aizte ez da gerlarik izan, ez da, beraz, izaitelik terrorismo izan da, baina ez da bake prozesurik. Eta hori, entzutea Parisen 2011an, Parisen olako erantzunako aitea, ez dirarik bake prozesua bezalko hitzak ulertuak, zaila da, beraz, orduan, nahi nuke egan, 15 urtetak gero, ikusten darik, ororen baru, ikusten balin bada bideoaren abiadura onditzen bali bada, eta ikusten badugu irudi ezberdinen desfilatze hori, ikusten badugu bukatu da, azken finean, apirilaren 8ko data izan da, berdin elementu bat biziki unkigarria izan denan niretzat, pertsona bat, frango aktiboa izan zena garai batean, iraganean, eta aktiboa baino gehiago ere, eta ni egiten etortzen nintzenarik Euskal Museoko bilkura gune berezian, nire besotan etorri, eta emozioz beterik, eta ondoko hau errandit, senperen nintzen, eta eman dizkiegu, beraz, armak, eta ez gaituzte arrastatu. Eta polizik eskerrik asko, mila esker errandidate. Eta pertsona horrek, nigarrez hasi zena, eta zen pertsona bat dudarik gabe polizien kontra egon dena, eta bortizkeriarik ere berdin egon zena, haien kontra borrokatzen, baina gara hortan ez zuela pentsatzen gune hori ez dut nahi eraldatu gara momentu hortako intentsitatea, ez zuen pentsatzen momentu hori posible zela horako elkarrizketa bat izaiten altzela, hainbat urtez bortizkeriak parez pare izan dirarik, Jean-Pierrek aipatu, edo beste batzuk erranduten bezala, alde batetik galen
ekintzak, hemen bizi izan dira Baionako karrikek oraino baituztenak markak, barkit, luze ginez, baina berriz toriko naiz, hainbat gauza elementu nahi dut azpimarratu. Frantses estatuak garaian erraiten zularik gerrak ez du existentziarik, bake prozesuak ez du izaiterik, bake prozesu bat iraganda. Gertatu da eta gertatzen ari da. Pentsatzen zelarik ezingo zirela presoak askatu, zera potentzialki odoli xurtzeak izan ziren eta hori etzen posibili, baina lortu dugu frantses estatuak hainbat preso libratzea, hainbat preso ere urbiltzera beren etxetarik, lana ez da bukatua. Nok pentsatuko zen hori 2011an, nire nahi segur horren sinesteko gaitasunak anenuela 2011an instituzioaren ikuspuntutik, garaian suertaukan ginuen, zentabazen legebiltzaren prozesu bat, notre legea, eta horrek posibitatea maiten zuen, parada bat eta konvergentzia bat irekitzen zuen, bazela instituzioaren mailan abiapuntu bat izaiten altzena, eta hori zen Euskal Elkargoaren formatua, eta gaur egun esparin bada etapa bat da, azken finan, gutxienez bat da instituzio bat, eta hori behar da ikusi geroari buruz nola odan. Eta ez naiz berriz etorriko pirilaren 8. datan, Beatrizen auziperatzean eta Txetxen auziperatzean, Morvan prefetak goizeko 6etan deitu nahi duelarik, erganez hasten da, garaian erraiten aldizuet, hori azpimarratzen aldizuet, aurran dizuet, bi balin badira gaizki bukatzen aldutenak, gaur zu eta nik gira. Eta nik hanen, argindet hori, prefeta jauna, zuk eta nik badakiku nora bagoazen, zuk eta nik, edo zuk eta nik ez dakigu gau honetan denak libre, edo preso izanen direnik. Eskertzen dut, zeruak, haieke horno balin badira, denak libre atera dira. Eta Luso eta Beatriz eta beste batzu beraz arrastatuak izan dirarik, eta hortan bukatzen dut. Gogoratzen naiz, telefonoko dei batukan nira, garaian persona hori Errepublikako presidentea zen, errantzitan, larun bat atxean aterako zirela errantzitan, azken finan, astelengo izan ateratu ziren, garaian mezu basatu nuen, baina ez nintzen segur, hori guztia egiteko, noski, jendarte zibilak du, eta zuek duzue hori albidetu, baina gu hemengo hautetxiak, arte bakegile ofiziale batzu, garai batzuan elgarrekin giderarik eta beste batzuan ez, baina ni naiz nekatu izanen orai, zen lagundu izena, anaiz barkatu, ikusteko ze akidura mailan naizen barkatu, bukatuko du Jean-Pierrekin gero etxon, importante da, erraiten alda hemen, izan dira momentu batzu konfrontazioak markatu dituena, beste batzuetan konfiantzaren moztura eginda, eta aldi guziz anaiz izan da, orratza eta aria loturak egin dituena tariko bakotxarekin, momentu ezberdinetan, batak eta besteekin loturak egin dituela, eta erraiten aldizuet, garai batzuetan biziki komplikatu zen. Baina aldi guziz, ez balin baginen berriz topatzen, ez ginuen egiten. Baina badut mea kulpa bat egiteko Jean-Pierre Massassi. Topatu naiz, atzema naiz, ez naiz, takit goratuko zirenez lehen aliko zure etxerat gertu nintzen, eta errantzen ditan preso baten topatzera, eta preso horrek etzuen eskubidirik Euskal Herrira etortzerat. Eta ni doidoia autetxi bilakatu nintzen, eta beraz onartu nuen zure gomita, eta joan ginen beraz gogoeta bat plantan emanen ginuela errandiz zenidan, eta baina elkarte batekin eginen zela hori, eta nik errandizun ez dute elkarte batek egin behar, autetxek badutekin. Baina errandizut bai, garaian arrazoin zinuen, ez dizut txekuran erran, baina orai publikoki egiten dizut bai, arrazoin zinuen, garaian kesu nintzen zure etxetik ateratzen, nola porsi pentsatzen aldu, nola kudeatzea hori elkarte batekin, pentsatzen duen bazela azpi joko bat, eta ez duena bate gustuko, etzen bate olako azpi joko horiek, baina estrategia eta etzen olako estrategia eta elementurik argi, baina eskerrak. Maziaz, jauna.
Merci pour ce très beau partage. Eskerrik asko lekutasun eder horiengatik eta orain saiatuko gira geroa aipatzera. Ostean aipatu da, bai Jean-Pierre Mareziaz eta bai Veronique Duduek aipatu dute. Kapitulu bat bukatzen da, baina historia ez da bukatua, eta hainbat gauza ono plantan eman behar dira, behake justu eta iraunko hori esperantza dena egia behar dadin, zein dira ardatzak, zein dira lehentasunak, ekintzak, oraindik egitekoak edo sendotzekoak, sustengatzekoak oraindik zuen ustez, eta galdera hori partekatuko dut ere lehenik Alice Leizagezaharrek erantzunen dio. Beraz, zera gauza bera errepikatuko dut, armak ustea ez da gatazkaren bukaera, urrats bat besterik ez da, bakearen bidean, eta egiazko baket bat iraunkorra, horretarako behar da, elkarbizitzerako baldintza eraiki behar dira, eta horiek hor izan daitezen baldintza horiek, elkarbizitzeko baldintza horiek, beraz, ez da gatazka bukatu eta beraz ez da segitu behar, ez da zigorrekin edo terrorismoari lotutako zigorrekin ez da segitu behar. Orain bakea garaian balima gaude, eta beraz hori konpondu behar da. Gerla baten ondotik, eta edozein izanik ere gatazka bera da, zera egoera berean gaude, gerla baten bukaeran bezala, eta presoak normalki bizitza normal batera itzultzen dira, eta zer da beraz bizitza normal bat, zera zailtasunak dauzkagunean etxe bizitza duina topatzeko, ezin dugularik gure hizkuntza, gure ama hizkuntza erabili edo non, eta beraz gauza guzti horiek oraindik lantzekoak dira, eta gauza asko gelditzen dira egiteko oraindik. Eta konbentzituta nago pertsonalki eta pentsatzen dut hitz batzuk entzun eta pentsatzen dut asko girela ados gaudenak, eta beraz pentsatzen dut tresnak eraiki behar ditugula, aurrera segitzeko bide horretan, eta horretarako behar dugula erakunde instituzio bat, estatutu bereziko instituzio bat, estatu bereziko lurralde elkargo bat, eta pentsatzen dut hori lehen baldintza dela, lehen urratsa dela, gero ukan ditzagun aurrera segitzeko tresnak. Beste puntu bat, oso garrantzitsua, zera erantzunak ekartzea, biktima guztiei erantzunak ekartzea. Ezin dira gauza batzuk esan gabe utzi, ezin dira gauzak dilindan edo zintzilik utzi, ezin da frustrazioa instalatzen utzi, eta horretarako ez dira gauzak izkutatu behar, ez da gertatu den gatazka izkutatu behar, ez da ezabatzen. Alderantziz eta oso motz izanen naiz, oso laburra, baina horren ondoriak konpondu behar dira, baina baita horien kausak edo zergatiak bilatu. Zera gauza guzti horiek arrazoi guztiak aipatuko ez ditugu edo mai gainen ezareko ez ditugu gatazka hori ezin izango dugu konpondu. Eskerrik asko, hori partekatzeagatik. Lehen pista batzuk, Max Brisson, berba osatuko duzu. Bai. 2025ko ekainaren 6an gara, eta ostion, gero
Baionako bigarren adierazpen bat bezala deitzen ginuken hori irakurriko dugu. Hori alde bat itzuliko da. Zera anaizi utziko diot bakibideaz gertatuko dena aipatzen, baina hori alde berri hori utzuli haintzin pentsatzen dut zera bigarren erronka bat behar dugu kolektiboki finkatu. Nik 5 ikusten ditut. Eta lehenik bada idaztea. Bakoitzak gauden lekutik behar dugu albezain zehazki idatzi gertatu dena aietez geroz. Eta hori Jean-Pierre Maciasen esku Jonen Institutuaren esku utzi da lan hori, eta ni posten naiz horretaz horregatik zeren deus elitzateke txarrago balizko oraimenen gudu bat baino. Nun bakoitzak nahiko luken, bera izan dela esan, bera bakarrik. Eta beraz, ni konfiantza egiten diot Joanet Institutuari eta Jean-Pierre Messiasi, idatziak ezar ditzan, testu inguruan eman ditzan, eta kronologian eman ditzan, eta eragile guztien ekintzetan, eta eragile guztienak. Ez, bakarrik sentimenak edo bakoitzak dagoen lekutik adieraz dezan, eta lana unibertsitatearen arauak segituz eginez. Eta baita ere historialari batzuen arauak segituz. Bigarren erronka zailagoa. Baina hori ere historiagile baten erronka da. Alizek errandu, historiaren idazkera luzeagoa. Historia, pare begiz begi, begiratu, eragileak hor direno, eta hor korapilo batzuk daude hor askatzeke. Eta azkenean esan dezakegu erresenak askatu ditugula. Beraz beste korapilo batzuk, biztan dena Bidasoaren bestaldean daude. Eta historia tragiko bat oroitarazten dute edo lotuak zaizkio, baina guk ere horren eraginak sofritu ditugu eta gu ere horren aktore eragile izan gara. Hainbat aldiz esan izan da ostion, Parisen gatazka bazenik ere ukatzen zutela. Esan behar du, nire adiskiden artean, pentsatzea Euskal Herrian gatazka bazenik, oso zera bitxia iduritzen zitzaila, Frederiken adiskiden gogoetan bezain bat. Eta beraz, badugu hor historia begiratu, gero bada biktimen kontua. Tortura eraman dutenak, tortura egileak eta baita biktimak. Bada, gai hori ere, eta jarronek esaten zuen bezala orzion, hori justizia transizional bat, hasteko adiskidetze bat, edo Jean-Pierrek aipatu du, txarren alitzatekela ahanztearen paktua egitea, Frantziaren historian bereziki, badakit, ahanzteko paktu horiek kalte asko ekarri dutela, eta gauzak bortizkeria biderkatu batekin itzultzen direla gero. Eta ez aldiz, alderantziz, historia begietan begiraturik, judiatu gabe, mainan bederen egitateak edo egiak idatziz onartuz, horrela ez genuke gehiago bumerang bat aurpegira bilduko. Hirugarren erronka, presoen erronka. Eta hor, irakurriko dugun testuaren prestatzeko momentuan, enoen nahiko kontutan hartu. Esan behar dut. Lehenik esan beharko nuke presoen kontuaren inguruan, gutarik batzuk justizia ministeriora asko joan girela, Jean-René, Frederik eta ni, anaizak lehenik egiten zuen lan zailena egutegien konpontzearena. Demora asko pasatu du egutegi konpontzen, eta gero lan hori, eta Jean-René ongi egin duzu aipatzea, Michel Berroko, Michel Tubiana, eta lan horretan, beraz, presoen ingurukoan,
hor baditugu ono gauza batzuk egiteke, bergizarteatzearen inguruan, eta nik batzutan garai hori bizi izan dut, pazientzia eskasarekin iduritzen zaidan gauzak ez zila aurreratzen, eta nik biztan dena, Reoko presondegian egin nuen bisitak markatu ninduen, eta denbora luze, administrazioak denbora bere luzatzen dakien bezala, eta beraz hor badugu oraindik lan asko egiteko, dudarik gabe. Hori, 3. erronka, eta 4. Eskatuko dizut azkarrago egiteko. Ostion azkar egin dut, ostion laburra izan naiz, eta beraz, bimintzaldiak zera neortu beharko dira. Beraz, azkarrago harituko naiz bipentutan, kontsentsua segitu behar den kontsentsua. Ez da molde angelikoan edo aingeru moldean begiratu behar, baina kontsentsua izaiteko beti bestea atxiki behar da gogoan. Bere ritmoa, bere ideiak, zer esaten zaion Parisera doanean. Eta nahi bali madugu kontsentsuan egon, kontsensua eraikitzen da. Lantzen da, egunero eraikitzen da, eta ez da dekretatzen, ez da aurretik erabakitzen. Eta nik beraz, nire ardurekin, gai presnaiz parte hartzeko, oroituz, bakoitzaren erritmoa, bakoitzaren testu ingurua ezberdinak direla, eta denak errespetu behar direla. Eta azken erronka, biztan dena, politika publikoen plantan emaitenen eraginkortasuna. Enaiz, aliz bezain urrun joanen, baina nire debatean parte hartzeko prest nago, debatea hori eraman behar baita, merezi baitu, zein da politika publikoen emaiteko molde oberena, zein da gobernantza molde oberena, etxe bizitzen inguruan, hizkuntzaren inguruan, eta beste askotan, eta beraz gobernantzaren erronka hori pentsatzen dut Euskal Herriak merezi duela. Ez da bai da, has dadin, eskerrik asko. Veronik dituek bere lekukotasunan errandu ez tabaita etzela edo dialogoa etzela bukatzen armak isildu eta gero, beraz, Alain Iriart, orai zuri hitza. Beraz, perspektibei buruz, duela hainbat aste ikusi nuen telebistan eztabaida bat hainbat idazleren artean, eta nire bori egan nion, baina hau gure bidea da, haieteko bidea da, eta hori dugu segitzen, eta zergatik zen, haiek idazleek aipatzen zuten historia, idatzi behar zen historia, eta justuki, idatzi behar den historia, beraz, idazle horrek gaiten zuen historia, ez da gailu batekin idazten. Historia idazten da hitz batzukin eta esaldi batzukin, eta beraz, orduan hori da, niretzat, ez da bateragarri, beste jarrerarekin ez egan, ez ikusi, eta egan hain gutxi ere, egan ez transmititzeko hori guzia. Alta, elgarrekin idaztera hitz batzu, esaldi batzu, hori da transmisioa kausitzeko egiteko, eta transmisio hori emana da lekuko pasatze bezala, institutu joaneri, eta txalo bat beraz hori eskuan harturik, zenta baita ezpadako da, transmisio fase hori, historia idazte hori, beraz, batzuk ahantziz, lekuko horren hartzea eta historiaren transmisioa beren gain hartzea ahantziz, berdin horrek traumatismoak eta zailtasunak eta konfliktua dira transmiten eta errua edo kulpabilitatea dira pasatzen horregatik, horiek erran eta gero, behar da, atxiki ez, noski gure historian behar dira atxiki aztarnak, drama guzioien aztarnak behar dira atxiki eta hori guzitu, drama horiek izan dira biktimak torturapean, biktimak kartzelan, biktimak atentatuen pean, izan ditezen iparretarakenak edo etarenak, galen biktimak badira,
eta hori guztiak dira gure konfliktuaren biktimak, gure konfliktuaren. Bain eta hori gure eskutan hartuz geroz ez du egan nahi ahazten dugula. Gure bidea eta zergatik hori guztia egin den eta horrek egan nahi du nire ustez erresistentzia horren memoria, bizi nahi duen populu baten memoria eta esezitu nahi duena atzo eta bihar ere eta emazte eta gizonen atzoko eta geroko emazte eta gizonen sedekin eta entzuten da konflikto handiak eta gero erraiten da batzutan behar dela baitez badakola ahaztea. Berdin niretzat albezain gutxi. Eta batzutan baitez badakoa balin bada, ez da nahasi behar ahazte hori inposatua den ahaztea. Eta inposatua den ahazte hori egina da bakarrik kukutzeko, gordetzeko. Eta beraz, bete behar balin bada historiarena eta errelato amankomunarena zaila da. Eraikitzen da emazte eta gizonekin hemen girenak eta lekuga hartu du joane institutak, baina hemen diren gizon eta emazteek behar dute parte hartu bultzada hortan eta errelato horren idazketan ere parte hartu. Lehenago erran dut, instituzioak ez zirela aski presente. Instituzioek ere behar dute parte hartu, gizon eta emazteak importanta dira, baina instituzioek ere behar dute parte hartu, zeren haiek ere ahalbidetzen dute birkokatzeko ze importanta den gure historian eta berriz kokatzera eta pertsonen unibertsalitatearen barnean, eta hori importantea ere, eta horregatik oztopoak zer dira, edo arriskuak zer dira, eta ikusten aldirenak, eta orduan hortan gizon eta emazteek ere buru egin behar du olako oztopoi, pausu bat egin dugu aurrera positibo ikusten dugu, baina kasu pentsatzen balin badare unibertsalitatearen aitzakia hartuz, berriz ikusten dira imperialismo edo dominazio mekanismoak agertzen, eta gure tokia hemen hortan da eraikitzeko eta borondate aukaiteko mundu bat eraikitzeko diferentea izanen dena aipatu ditugun eta ezagutzen ditugun arrazoinen gatik desberdintasun hori ukanen duena. Eta konklusio gisa erran dezake lekzio bat hartzen dutela olako eztabaidatik eta proiektatu naiz ni gaurko eztabaidan atxik dezagun gogoan biharko elementu hori. Eta ez zira harritua izanen, nahi nuke ala ere behar maneran egan, lehen partean behar nuen egan, baina ez zaitet hori. Baina behar da gogoan atxiki, sofrimendu bere zia, preso politikoen sofrimendua iparrak eta bezalako preso politikoen sofrimendua eta behar da gainera pentsatu, aietariko hainbat, kartzelan direla, bakean dira, eta guk badugu bete behar bat, kartzelatik ateratzea, haiek ere bergizer arteatuak izan ditezen. Ahantzi gabe konflikto horren biktimak, baina euskal preso politikoen askatzea, munduko euskal preso politikoak bezala, armak hartu bali dituzte egoera baten aldatzeko, kolektiboki eraiki bali badugu bakea, eta nahi bali badugu bake hori izan dadila iraunkorra eta behin betikoa, eta ez ditugu antzi behar gizon eta mestoiek presoak etxerat. Mil esker, Jean-René Txigaray. Merci. Mil esker, Jean-René Txigaray. Asaitu gara zinez labur egitera, zeren funtsezkoa errana izan da. Lehenbizik, Jean-Pierrek argiki erakutsi du, lan importante bat egina izan zela, eta lan hori bere errelatuaren eta memorioaren lana Joanek eginen du, eta biktima guztiak adierazpenak dezaten, nun izan ditezen, eta presoen kasuare aipatuak izan dadin, aleek ere elementoiek azpin behartu ditu, eta hori ez da antzi behar, egia da, eta ikusi behar da, ere reparazioaren kontua ukan ez dutenek, izan datek egile edo familien kasuan. Beraz, ez da antzi behar ere,
idatziak izan direla hainbat elementu ez direla zuzenak, mugaz gaindi, eta bostean erraiten ginoen lursoko egoera, aipatzen zen ere desarmaketaren kontua, eta berez egoaldean idatzia izan dira hainbat elementu nun bakegilek beharkoan dituzte beren errelatoa argiki idatzi, esplikatzeko ze izan zen bake prozesuaren errealitatea, ez eta Espainol gobernuak eta berezik ere Euskal gobernuak kontsideratu zuen irakurketa egokia. Hor, parentesis hori esten dut, egiteko badela, bai zinez lana, badela handitz lan egiteko beraz. Beraz, du handerea lehenako mintzatu denak, erraiten zuen bortizkeriaren zikloak edozein momentuz berriz hartzen aldu. Eta Jean-Pierre zuk ere gehitzen zinuen kasu egin dezagun frustrazioek dira gibelaperarekin diren bomba batzu. Eta nahi bali badut argi egon eta labur egon, nik badut sensazioa prozesu baikor batean girela, erabat bi adibide hartuko ditut, hori irudizkatzeko Txistorra Burumbururen eta Jon Parot eta Jacques Esnaren askapena 2008 eta 2022 artean da, eta horiek dira lehen erabakiak, eta historiariariek dute hori azpimarratuko. Ni jurista naiz bakarrik, nik erabaki horiek hartu ditut, bihurgune batzu dira, Jean-Pierre Maciasek badaki hori. Guretzat, lehen alikotz ikusten ditugu juge batzuk, goi mailako jugeek erraiten dutenak, bake prozesua Euskal Herriaren gaiatua izan denak, horrek ahalbidetzen duela berriz ikustera egoera eta datu batzu ezagutuak direna, eginak zen direna, baina ezin direnak gaztigatua izan molde gehiagian. Eta jadanik hamarkadak kartzelan egina zituzten preso hauek askapena lortu dute, zeren juge horiek bake prozesua aintzat hartu dute. Gutarik urbirago, Beatrizen kasua, 2008ko maiatzean txetxekin agertzen zirezten Parisen, gutarik hainbatek segitu zaituzteko momentu horretan, auziaren momentuan. Hor ere, ekintzak ikusiak eta estatuak izan dira, kalifikatuak izan dira, eta hori kodiko penalak erraiten alduen bezala, baina Errepublikaren prokuradoreak bere deklarazioan oso tekniko eta bikaina izan den galdean, galde egiten du pena dispensa. Eta horrek ez du egan nahi, ez dena gaizki egitea ezagutua, baina penari gabeko egoera. Eta horiek ez balin badira beraz keinuak, horiek importante dira. Ez da dena konpondua, baina hortan bukatuko dut, badira azken finean Euskal Herriko hainbat aldarrikapen ez direnak bate entzunak goi mailan. Eta asko badira olako aldarrikapen bi adibide hartuko ditut. Euskararen estatusa. Pentsatzen duzu, hoi eta gai hortan aurreratu girela, hartua dira onolako gaimendu batzu horreta hemen, ez dugu aurrerapenik Euskal hizkuntzaren estatuari buruz. Estatus hori garaian zen bateraren pilaretariko bat. Eta ikuspuntu hortarik ez dezagun frustrazioak, Jean-Pierre Zuritzak dira, olako frustrazioak indartzen, handitzen, 4.000 gazte, Baionako karrikan ziren, 48 ordu barne, ikastoretatik eta agertzen ziren, burasoak ere hor ziren, gobernuari egiteko erresilentziaren gaitasuna hor dugu karriketan, beraz horrek emaiten digu esperantza, eta esperantza ez diguna emaiten da estatuak duen jarrera, eta gaur egun ere nolako jarrera duen, nolako galderei buruz. Eta azken hitza, instituzio mailako antolakuntza ez dugu oraino prozesua, nahi ginuen prozesuaren badugu Euskal Elkargo bat, pixkatzen ezin bestan eman digutena, eta toki hona dut nik gaiteko ze zailtasuna diren, hainbat herrirekin den elkargo batean, 21 politika publiko ditugularik, eta eraginkortan hori dugularik ukan, eta ez dugularik behar den tresna instituzionala
oran lurralde kolektibitatea estatus bereziarekin hori da gehiengoa duen aldarrikapena, eta pentsatzen dut badugula lana egiteko eta beharrek presente izan egirela denak horren egiteko. Eta azken hitza, transmisioa ondoko belaunaldientzat, zeren hori da ere idea gaur egun ezten dugu paragrafo bat, kapitulu bat, baina behar dugu ere idatzi zerbait, zer datorren belaunaldiek, eta politikoen hartutan datorren bozketariek ere aterako direnak, eta geroko belaunaldiek, etorkinezuneko belaunaldiek nahi duten egoera argia nahi bali mautekan, beharko dute ez dute iraganaren horri utzaukanen, bai, mainan gainean badituko oraino elementu kompleksuak eta importantea da datorren belaunaldia uzten diegun elementua argia izan dadin eta errandezagun nahi ginuen bakea eraiki duguna iraunkorra izan entzela eta beharko ditugu baldintzak hartu hori hala izan dadin. Eskerrik asko, Frederik Espainiak. Zenbat demora? 2 segundu terdi. Batez ere, bai, horregatik gogoetatzen dut, nire hiruzpalau hitzak ongi hautatzeko. Dola zenbait egun, norbaitek errandit, etari buruz pasatzen ari zen film bat, eta enuen ikusi eta beraz begiratu diot gauean berandu, eta nire ahidurarako ni haurek ere film hori begiratzean norbait ezagutzen norbait ikusi dut, eta bertan enakien zera lehen lehoan zegoela izan zela, beraz hori egin dut ara mazez jauna, badira oraindik lekuko eta isilik egon diren lekukoak horrek ardurak baitzituzen gara horietan, eta pentsatzen dut gauza asko badutela guri irakasteko, eta oroitzen naiz 2011an senatorialetako hauteskundetara hautagaien nintzelaik, eta Gami Muezka ezagutu nuen orduan, eta gantzidan beharko da gali buruzko inkesta batzorde bat egin. Hori begiratzen diot, eta ez dakit egun batez horren egiteko gaitasuna aukanen dugunez, zeren pentsatzen dut jende asko kontra litzatekela, eta Frantziako legebiltzarren bide asko egin beharko litzateke hori lortzeko, baina ezer saiatzen ez duenak ez du ezer lortzen, eta beraz ikusiko dugu. Presoak ere behiz aipatu nahi ditut, beti preso dauden presoak, zailtasunekin, emakumeak, ikusirik emakumeentzako presondegiak badaudela namtesen eta ez dagoela hemendik hurbilago, eta nire galdera da nola lortzen dugun emakume horiek ere presondegitik atera daitezen, nola lortzen dugun preso batzuk beren kondenak Espainian bukatu nahi dituzten batzuk ala egin dezaten nola lortzen dugun, eta Max Bergsonek esan duen bezala hori lortuko dugu bakarrik elkarrekin ari bali magira, zeren denak ez badira ateratzen, nahiz eta delitu osolagiak izan, Lorain Nunez erranion, liseoan zegoen hemen suprefet izan ondotik, eta erranion zoritxarrez norbait hiltzen baliz presondegian, pentsatzen gure lan guzia berdin pikutara igor lezakeela hori. Eta beraz, etorkizuneko belaunaldiaren onerako hori horrekin bukatu behar da, eta kapitulu hori bukatu behar da hobeki idazteko. Eta nik ala hor aipatu diren bost hitzak sofrikarioa, bi aldetan biztan dena, eta ezingo da horren parean hori buru egin, ez palima dutugu onartzen bi aldetako sofrikarioak, elkarrekin bizitzea biztan dena politikanen gaiatzen garenean, eta edonor izanik ere, hor gure denek ardurak baditugu, mai horren inguruan, eta gelan ere badaude, eta daukagun galdera bakarra, ni hastekoen gaiatu nintzenean, eta autatua izan nintzelaik, bogan neukana, zer egin ezaket nik leholdeko biztan lehen bizitza hobetzeko. Eta zer egin ezake, nik eginen dutan
horretan hori esker ez dela errepikatuko bizi izan duguna. Eta nik hori bizi izan dut oroitzapenetan, hilen oroitzean, lurralde honetan, bortizkeria, egun batez Donostian joan nintzelaik, 15 urterekin joan nintzen, eta lurrean, Guardia Zibilak lurrean eman ninduen, eta arma apuntatuz, eta pentsatzen dut ez dutala hori nahi, nire herrialdeko gaztentzat, eta gero galdera, zein da gure herrialdea, gero bukatzeko bakea, pentsatzen dut egin dugun guzio horrek ez dola zera beltarik, baina denek behagote dute horretahi batean egon elkarrekin, ez dakit, ez dut nik hori erabakiko, eta baina dakidana da egin den guztia ez da erraz edo gorrotoz beterik egon behar. Ez diogu beste belamonaldiei, etorkizuneko belamonaldiei pentsarazi behar, berriro itzuli behar dutela borroka armatura, askatasuna, hizkuntza eta nazioa defendatzeko. Eta sinetsarazi behar diegu erakutsi hori guztia demokraziaren bidez konkista daitekela. Eskerrik asko. Eskertzen zaituztet denak, zuen hitzartzen kalitatearen gatik, eta ikusten da, bazirela gauza batzuk esateko gogoa zeneukatela, eta batzuetan gehiago esateko ere, eta hori da ere egin behar den bidea oraindik. Beraz, zuei markatzeko pentsatzen dut txalotzen alditukula oraindik, berriro? Beraz, hor erran denaren edo egin denaren segidan, bakebidea sortu zenetik eta urratx horren etapa horren bukaera markatzeko, berzen hori formalizatu, hitzlariek hori aipatu dute, eta orain Anaiz Funusasi eta Beatriz Moli izena hitza emanen diet, Baionako ekainaren 6ko adierazpena irakur dezaten, hor mai inguruan dauden guziek izenpetu dute, eta horrekin bukatuko dugu foro hau. Eskerrik asko. Bimila hamaikako urriaren 17an, Aieteko nazioarteko konferentziak Euskal Herriko bake prozesuaren ardatz nagusiak finkatu zituen. Horren segidan, etak behin betiko suetena iragarri zuen. Frantziako eta Espainiako estatuen erreakzio ezaren aintzinean, herritar eta hautetsiz osaturiko kolektiboak gatazkari konponbide bat atzeman nahian bide berriak lantzen hasi ziren. 2014ko urriaren 24ean, 3 urteko topaketa eta truketaren ondoren, Lokarriren eta nazioarteko harreman taldearen presentziarekin, eztabaidaguneak publiko egin zuen Baionako adierazpena. Alderdien gainetik antolaturiko ekitaldiak gatazkaren konponbiderako prozesu politiko baten beharra berretsi zuen. Frantziako estatuaren ardura argitara ezartzen zuen eta erakusten zuen joera politiko ezberdinetako hautetsi eta sindikatuak gai zirela bake iraunkor batera heltzeko agenda politiko bat martxan ezartzeko. Garaiko eztabaida instituzionalera lerrokatuz, Euskal Herriarentzat kuadro politiko, juridiko eta instituzional baten beharra azpimarratzen zuen ere, eta estatutu bereziko lurralde kolektibitate bat sortzeko sedea adierazi zuen. 2016ko abenduaren 16an, bakegileen luxoko ekimenak etaren armagabetzeari bidea irekizion. 2017ko apirilaren 8an gauzatu zen, Frantziako gobernuaren adostasunarekin eta jendarte zibilaren eta nazioarteko komunitatearen sustengo aktiboari esker. 2018ko maiatzaren 4ean, etaren desegitea berretsi zen, Kanbon, Arnagako konferentzian,
bezperan Geneban publiko egin zuten adierazpenaren ondoren. Paraleloki, 2016ko azken hiruhilekoan, hautetxien arteko eztabaida luze baten ondotik eta estatuak nahi izan zuen egien arteko kooperaziorako egitura publikoen bateratzearen baitan, Herriko Kontseiluen gehiengo handiaren aldeko bozkarekin, Euskal Hirigune elkargoa sortu zen 2017ko urtarrilaren lehenean. 2017ko uztailaren 10ean, hautetxien, jendarte zibilaren eta giza eskubideen defentsan engaiatuak ziren erakunde independente ezberdinetako kideen arteko ordezkaritza bat osatu zen. Eztabaida luze eta batzutan geldo bat abiatu zuen Justizia Ministerioarekin neurri bereziak pairatzen zaizkien Euskal presoei zuzenbidea junta aplika ziezaien. Lehen preso batzuk hurbilduak izan ziren Euskal Herritik 2018ko urtarrilean. 2018 eta 2019an preso guziak hurbilduak edo elkartuak ziren eta DPS edo bereziki zainduriko presoen estatutuak kendu zitzaien horietako gehienei. Aldiz, baldintzapeko askatasun eskaerak edo larreki eri ziren presoentzat kondenaren etetea sistematikoki ukatzen zuen Pariseko deikorteak. Eta hori, mobilizazio ezberdinak antolaturik ere. Horietan, 2002ko uztailaren 23ko blokatze eguna. Hala ere, 2022an, Sistor Aramburu, Jon Parrot eta Jakes Esnal askatu zituzten eta jurisprudentziaren bihurgune garrantzitsua izan zen hori. Justizia frantsesak lehen aldiz kontuan hartu baitzuen Euskal Herriaren egoeraren bilakaera. Elkarren artean eraikitako bake prozesu bat. Gizarte zibilak toki zentral bat izan du bake prozesuan dudarik gabe. Bere engaiamendua eta etengabeko mobilizazioa erabakigarriak izan dira gatazkaren konponbidearen memento gakoetan. Lujaldearen ainiztasunaren adierazle diren Euskal Herriko hautetsi eta arduradun politiko eta sozialek jakin izan dute ere kontsentsu azkar bat sortzen. Haieten abiaturiko prozesuari sinesgarritasun osoa emateko autoritateen aintzinean. Bake justu eta iraunkor baterako bidean panorama ezberdina da gaur egun. Bide hori berri bat eraikitzekoa da. Aktore guziekin instituzio jendarte zibil egin beharko da eta gogoeta sendo bat eraiki beharko da airean gelditu diren gaiek erantzun bat ukan dezaten eta bortizkeriak ez dezan itzultzerik izan. Gatazkaren ondorioak konpontzeko. Egia da egia eta adiskidetzearen inguruko komisio bat sortu behar litzateke biktimak guztien sufrimendua ezagutzeko eta erreparazio forma ezberdinak definitzeko. Bai soziala, bai ekonomikoa eta bar. Preso eta ieslarien gaia behin betiko konpondu behar da. Espetxea ezin baita izan aterabidea bake garaian. Frantzian gelditzen diren 4 presoak Hego Euskal Herrira eraman behar dira. Preso eta ieslari hoien ganako salbueskepeneko neurriak bertan behera utzi behar dira. Euskal Herriko gatazkari lotuak diren pertsonak fitxategitik kendu behar dira. Nahi duten tokian libreki bizitzea. Preso Frantziako lurraldearen debekatua alde batera utziz. Preso eta ieslarien bir gizarteratze sozial bat plantan ezagri behar dute instituzio publikoak, lanerako eta etxe bizitzarako laguntza, erretratarako laguntza eta bar. Biharko desafioan aurrean Euskal Herri erresiliente baten alde egitea. Gure ibilbideak, esperientziak eta engaiamenduak anitzak izanik ere eztabaida eta kontsentsua lehenetsi dugu etengabe. Gure lujaldearen etorkizuna aieteko
konferentziatik gidatu gaituen kontsentsuaren gainean oinarriturik eraikitzera engaiatzen gara Euskal Herri baketsu eta erresiliente batera heltzeko, zeinetan Euskara bizi eta erabiliko den eta denen zerbitzura izanen den antolaketa instituzionalaren bilakaera gogoetatuko den. Denen zerbitzurako. Emozio handiz hartzen dut hitza gaurkoan bakibidearen izenean. Emozioa handiz, 13 urte inguruko ibilbidearen ondotik, gure mugimendu zibilari egindako bide kolektiboari itxiera emaiteko. Erabaki astun, baina ausartua da. Beti izan garenarekiko leial. Gure lokaldean, bere bojoka eta erronken errealitatean eta erantzunkizunean egotutako mugimendua. 2012an gure konbikzio eta uste sinpeari jarraiki, bakea ez da dekretuz finkatzen, eraiki behar da, bakibidea sortzearik ekin genion. Bakea pausoz pauso eta ausardiaz eguntzen baita. Ekintza eta arrisku hartzeekin. Eskuak luzatuz eta minak izendatzen ikasiz. Il y a plus de 10 ans, nous avons choisi de marcher ensemble. Orain dela 10 urte baino gehiago elkarrekin abiatzeko autua egin genuen, ausardiaz eta paltasunez. Euskal Herrian bake justu eta iraunkorra eraikitzera bidean ekarpena egiteko. Bide hori, isiltasunaren eta immobilismoaren augean gizarte zibila eraldaketarako palanka izan zitekela sinetsita hartu genuen. Eta hala izan da. Elkarrekin bake prozesu berdin gabe bat eraiki dugu. Hemendik, sortua, gure gandik eta guretzat sortua. Aurrekaririk gabeko prozesua izan da, bermerik gabekoa, baina indar handi batek bultzatuta, borontate kolektiboarena. Bakegileekin batera, etaren ahmagabetza lagundu genuen 2017ko apirilaren 8an. Milaka pertsona mobilizatu ditugu presoen eskubiden eta salbuespen neurrien bukaerara alde, preso, hautetsi eta instituzioekin du elkarrizketa jarraitu bat atxikiz. Aitortza, justizia eta erreparazio ardatz harturik gizatasun eta duintasunean oinarritatuko zerumuga berrien alde jardundugu. Lujaldean, bake aktibo, zorrotz eta inklusibo baten joera errotu dugu. Mandatu ofiziali gabe, baina lujalde honen borondatearen zilegitasunarekin aritu gira. Baionako deklarazioak gidaturik eta gizarte zibilaren energia eta aurrekaririk gabeko mobilizazioekin egin dugu bidea. Ezer kostopatu ahal izan ez duen determinazioarekin. Baina eramandako ekintzez haratago, elkarrekin gorpuzten jakin dugunak garrantzia handiagoa du. Sentsibilitate guztiak, helburu amankomun baten izenean, elkar zitezkeen espazioa. Duintasuna eta giza eskubideak gure ipar orratz izan diren espazioa. Aujourd'hui, Baldintzak aldatu dira dagoeneko. Prozesuaren fase berri batean gaude. Testu inguru politiko eta soziala ez da gehiago bera. Kausitutako hauntzinamenduak errealak dira, naiz eta oraindik anitz egoteko dagoen bat zere preso eta eslarien egoeran biktima guzien aitortzaren eta herri honek eraiki beharreko memoria kolektiboaren inguruan. Iruditu zaigu bake bidearen formatu eta izaerak 2012an pentsatu genituen bezala, beren egitekoa bete dutela.
artifiziala litzateke beti mugimenduan egon nahi izan dugun tokian, izozteko arriskua lukeen egitura bere horretan mantentzea. Gaurko honetan, etapa bat isten da, bake bidea erretiratzeko momentua heldu da. Gizarte kontzienteago, erneago eta zorrotzago baten esku dago orain bake prozesua. Ez gira amore ematen ari. Hau, erantzunkizun ekintza bat da. Espazio eta dinamika berriei tokia egiteko autua egiten dugu. Beharrak aldatu dira, eta beste batzuei dagokie horiek gorpuztea. Forma berriak asmatzea, eta beste ahots batzuk entzunaraztea. Gure azken ardura, lekuko hori pasatzea da. Zentzu honetan, eskertu nahi dugu, Luis Joane institutuak iraganari lotuta egin behar dugun ariketaren ardura hartu izana. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, bihotz-bihotzez, ibilbide hau egingarri egin duzuen guzioi. Bakegileei, engaiaturiko hautetxiei, preso eta ieslarien senideei, gure zintzotasunean sinetsi duzuen biktima guziei, baita euskal preso eta ieslarien kolektiboei, itzaleko sustenguei, eta mobilizatu zareten herritar guziei. Eta nola ez, eskerrak, bakebideako kide guziei, itzalean, lanean, ibilizareten guziei. Merci à la Ligue des droits de l'homme, qui a toujours été à nos côtés. Beti gure ondoan egon den giza eskubideen ligari eskerrik asko, bere zorroztasuna, autoritate morala eta justiziarekiko konpromisoa ekarri baitu. Prozesu honetan ezinbesteko zutabe izan diren jurista, abokatu eta zuzenbidearen defendatzaileei, nazioarteko aliatuei, honetan sinesteko endara beharrezko urruntasuna eta bidea eraikitzeko tresnak eman dizkiguzunei. Mil esker zuen lan eta sustengu utsezinagatik. Mil esker lokari eta foro sozial iraunkorreko kideei. Gure esperientziak partekatuz, elkar hobeto ulertzeko aukera eman bai diguzue. Baita pentsamenduen ainiztasunean ez ezik, prozesua lurraldean ainiztasunean diseinatzea ahalbidetzeagatik. Enfin, azkenik, hitzartzea ezin ezake urte guzi hauetan utzi gaituzten kidei aipamena egin gabe. Haien utxunea mingarria zaigu oraindik, baina haien memoriak gure bide lagun izaiten jarraitzen du, emozio eskerron eta errespetu handiz oroitzen ditugu gaur ere, gure bidearen parte dira, eta haien oroitzapenak gure urrats bakoitzean datza. Claude, Ani, Sylvie, Franz, Robert, Henri, Michel, Louis eta Michel, mil esker bihotzetik. Bake osorako bidea ez da oraindik amaitu, baina jadanik ez dago atzera bueltarik. Eta hori da segur aski gure garaipen kolektiborik politena. Bakebidea hemen gelditzen da, baina bakearen eta duintasunaren aldeko engaiamenduak aintzina da jai. Gure ekintzetan bizirik segituko du, etorriko diren mobilizazioetan eta gure lurraldearen memorian. Mina esperantza bilakarazten jakinduen lurraldearen memorian. Mil esker bihotzez, arte.